Iragan asteburuan Loiolan Donostiak Elizbarrutiko laikoen eta katekesikoen erretiro ospatu zen. 100 gora personek egun eder pare bat pasa zituzten odoitza eta senidetasunean jaunaren maitasuna bizitzeko. 50 urtetik berako apaizek 2 eguneko formakuntza eta elkarbizitza izan zuten Elizbarrutiko seminarioan. Ideiak eta egitasmoak elkarrekin partekatzeko eta anei arteko bizikidetza lantzeko balio izan zuen topaketak. Donostiako Elizbarrutiak misioetako ordezkaritzaren eskutik eta jubileoan oinarrituz elkartasun keinua proposatu du 2 errealitate jakini erantzuteko. Ruandako 2 hiritan parrokiak eraikitzeko eta Ekuadorreko Elizbarruti batean indarkeriaren biktima diren emakumeentzako harrera egoitza bat hobetzeko. Informazio guztia elizagipuzkoa.org webgunean duzu. Aurtengo errenta aitorpenean, Eliza Katolikoa eta helburu sozialak bultzatu ditzakezu. Jarri xabikoitza eta zure ekarpen osoa 1,4 izango da. Horrek ez du zure aitorpenean inolako eraginik izango. Informazio guztia elizagipuzkoa.org.